Ikasiren elkarrizketak. Miren Ros eta Telmo Lazkano. Larriak eta maila askotan ematen ari dena, ez? Orduan, igual bai hasieran garai baten, igual lehenengo begi kolpean, ez? Botatzen genuna da, denbora galtze handi bat, ez? Baina haratago dijoa eta gaur egun ikusten dugu, ez, nola eragiten duen maila emozionalean, pentsaeretan, ekintzetan eta harremanetan batez ere. Eta ni uste horrela, ez? Ikusi berretaula ondorio horiek, ikuspegi zabalago baten, holistiko baten, eta ez soilik mugikorraren jasotako input guzti horiek nola eragiten duten, baizik eta 5-6 ordu hor ematen diteunean, zerri ez dion denbora hori eskaintzen, ez? Hain zuzen da, jarduera oso osasuntsuak, gure osasun mentalean eta nortasunean on egingo digutenak, izan kirola egitea edo naturarekin kontaktu izatea, o artea lantzea, sormena, ez? Sormena noiz lantzen du, aspertuta gaudenean da. Badakigu nun deunez, erantzuna aspertuta gauden momentu horotan. Eta batez ere gure harremanetan, ez? Ni uste deigarria dela, inoiz baino konektatuta gauden momentu hauetan, inoiz baino bakarteago sentitzea eta batez ere gure neraben artean egotea sentimendu hori zabalduta, ez? Hor, UNICEFek atera zituen estadistika datu batzutan, esaten zuen gaztien 60% konektatzen dela sare sozialetara bakarrik ez sentitzeko, ostras. Hori jaso nunean, ostras, uste mezu potentia dela, ez? Eta Telmoko ondo izaten duen bezala, 5 ordu optimista izanik, 5 ordu egunean sare sozialetai begira egoten, gauzak pila bat ez dituzu egiten, baina hor zauden bitartean zer egiten ez zara, zer edu, ze gauza ikusten nahi zara, ez? Eta batez erentzako oso garrantzitsua baita ere, batzutan esaten da, ez? Pantaila diala 21. mendeko txupete digitalak, jostailuak. Claro, haserre, triste, urdurina honean, ziten dut, pantalla bat jartzen dut. Orduan, ez dezu denborarik ematen, ez aspertzeko, ez da ere tristena honean, nire buruakin tristura hori pixka sakontzeko eta buelta emateko edo kudeatzeko, ez? Nik uste hori dela oso arriskutsua. Eta ikusten dugu hori, gero harremanetan ere eragina daka, baina pertsonaren ongizatean da, osasun mentalen oso garrantzitsua, emozioen kudeaketak pantailak iten badigu,